Euskara da kanporata denok korrikara. Korrika! Dibidama, dibidama! Korrika! Dibidama, dibidama! Korrika! Dibidama, dibidama! Korrika! Euskal Herrian! Euskal Herrian badira 11 gauza bitxiak, eta hau da bat, korrika. Milaka euskaldunok lekuko bat pasatzen esku batetik bestera. Ostegunean, Urepelen hasi zen aurtengo korrika, eta dagoeneko Nafarroan sartu da. Korrika badator! Badator! Korrika herri bat! Baina nola eta noiz sortu zen korrika? Asier Biurrun aekako arduradunak Euskararen aldeko lasterketaren historiaren inguruko hainbat datu eman dizkigu. 1980an sortu zen korrika, eta zuk aipatu zentzu horretan, ez? Helduen euskalduntzean lan handia egiteko zegoen, lan handia egiteko dago gaur egun eta horretan ari gara, geroz eta gutxiago izaten alda, baina horretan ari gara eta horretarako sortu zen korrika. Korrikaren helburu nagusienetako bat da Euskararen normalizazioan lan egitea, azken finean 2 urterik behin den helburu hori AEKak urtero darama ez, edo urtero ari da horrekin, eta gero nola ez, helburu ekonomiko bat ere badu eta bada. Horretarako sortu zen eta suposatzen dut sortu zela afari baten bueltan, ez? Euskal Herrian ere horrelakoak sortu dira. Eseri, afari batean, goxo-goxo, 3 trago hartu eta ideia bat buruan sartutaren zergatik ez eromen hau egin, ez? Bere garaian eromena zena, segun eta zeinik kontatzen diozun ere, eromena da, baina oso ongi ateratzen den kontua. Baktonalizazioa, kultur globalizatua, kontsumitu plastikoa, janariaz gara bezala ustatzea da bat beste azarpena. Korrika Euskararen alde egiten den ekimen garrantzitsuena dela esan daiteke. Milaka eta milaka lagun biltzen duena, eta helburu zehatzak ditu. Helburu bat errandugu helburu ekonomikoa dela, orduan, horre azalpen handiegirik ez, Nafar gobernuak diru laguntzak ematen ez dituenez, korrikaren bidez, nolabait estaltzen alda Nafar gobernuaren nolabait, Nafar gobernuaren diru laguntza eskasi hori edo ez emate hori, ez? Eta gero euskarari dagokionean, nik uste dut festa erraldoi honek aukera ematen digula euskaldunoi hartzeko komunitate handia dela, jende asko ateratzen dela, eta hiztun asko dagoela Nafarroan euskaraz bizi nahi duena, ez? Beraz, gaur korrika egiteko prestatu gara, korrika egingo dugu, baina gaur jakin nahi dugu zergatik egiten dugu korrika. Eta hori ze galdetu ahal diogu jende askori. Zer egiten dugu hemen? Zergatik egiten dugu hau? Nola esplikatu hau estralutar bati? Zergaitik. Zergaitik? Baitu, mateko apoio edo. Zergaitik behar da. Beste korrika bat hemen agarreta. Zergatik? Ez da galdera hori. Baitu, hemen Euskaren egoera ez da bat ere ona. Hemen Euskaltegia behar ditugu, populazioaren adinekoak edo gazteak 30 urtetik gorakoak Euskarak behar du. Bestela, gurasoek Euskaraz egiten ez badute, gero seme alabek ez dute Euskaraz eginen. Hori zeharo txarra da, ikusi dugu nolako den egoera, institutoetan eta hola, nola egiten dute gazteek, gazteleraz, ez? Gurasoen errua da, zeharkakoa, ez? Azken finean, gurasoek Euskaraz zingo balute, txikidek ere Euskaraz zingo lukete. Hori da, ene iritzia, Zergaitik behar da korrika ospazia emeretzigarri. Korrikaren alde lan handia egin behar delako, eta herriak egin behar duelako korrikaren alde. Euskararen alde, barkatu. Euskararen gatik, bai. Eta Nafar gobernuak ez duelako diru laguntzarik ematen, ez du ezertarako laguntzen Euskararen aldeko gauzetan, ez irakaskuntzan, ez ekintzetan, eta orduan jarraitu behar dugu borrokan eta lanean. Batzuk izin dutelako egin euskara eta laguntzeko euskaraz hitz egiteko guztiok. Hombre, porque hay que mejorar todo el euskera. Y sobre todo en este país nafarroa que entre la Barcena y compañía
nos están jodiendo diariamente. Para promocionar el euskera, para sacar fondos para subvencionar los euskaltegis, porque no hay subvenciones de las instituciones, vamos. Nafarroko parlamentuak berriki onartu du Baskoentziaren legea aldatzeko proposamena. Proposamen honekin, eremu ez euskalduna deiturikoan, euskaraz ikasteko aukera izango da eskola publikoetan. Aldaketa hau ez dela nahikoa diote euskalgintzatik, baina aurrepausu bat bezala ulertzen da. Moldaketa egin aurretik, Baskoentziaren legeak berak jasotzen zuela edo aukera ematen zuela ereduan ikasteko. Beste kontua da, PSNek aurkeztutako proposamenarekin proposatu dutela 26. artikuluaren berridazketa bat. Eta berridazketa horrek ekarri duena da, orain arte legeak zioena betearazteari begirako proposamen bat. Hau onartu da, baina orain ikusi beharko dugu, orain arte bezala, borondate politikoa egongo den hori bermatzeko, ala ez den egongo, ez? Aldaketa edo moldaketa honek onurak ekarriko dizkigu, hori argi dago, baina uste dugu nahikoa ez dela aski, ez? Hemen behar duguna da, hizkuntza politika berri bat, benetan euskaraz bizitzea albideratuko duena, eta euskaldun hoi mugarik jarriko ez dizkiguna. Orain, hezkuntzari begira aukera hori zabaltzen da, ereduan ikasi alizateko, baina horretara iristeko azpimarratu behar dugu hainbat eta hainbat herrietan egon den eskaera, egon den borroka, kasu Noainen egon zena bere garaian, zonalde ez euskaldun horretan egonda ere, lortu zuten eredua ezartzea. Orduan, uste dugu hori dela bidea, herri mugimendutik, herrietan, auzoz auzo, euskalgintza antolatuz, euskaraz bizi bidean urratsak emateaena, aldarrikapenak egitaena, hortik etorriko baitira aldaketak, bai. Hezkuntza publikoan ez ezik, helduak euskaldunizatzen ari diren euskaltegiak ere arazoak dituzte euren lana finantziatzeko. Nafar gobernuaren diru laguntzak ez dira heltzen eta murrizketak izan dira, eta honek kolokan jartzen du euren lana. Euskaltegien egoera gaur egun batetik nik uste dut azpimarratu behar dela, gure ikuspegitik oso osasuntsu gaudela, lantalde handia dagolako atzetik, irakasle prestatuak, sinisten dutenak proiektu honetan, eta bere eguneroko jardunean gauzetan asmatzen dutenak. Horrekin lotutan ikustu dute aipatu beharra dagoela, jende asko hurbiltzen dela gure gana euskara ikasteko asmoz. Orduan horrek ematen digu indar berezi bat, ez? Ikasleek guri ematen digute, guk ikaslei ematen diegu, jendarteak ere ematen digu. Orduan zentzu horretan nik erranen nuke oso osasuntsu gaudela. Kontrara, aipatu beharra dago, gobernutik dagoen jarrera, ez? Gobernuak ez du inolako sustapen lanik egiten euskarari dagokionean, diru laguntzei dagokionean, aurrekontuetan aintzat hartuak ditu, baina ausartuko nintzatek erraten, gobernua zorretan dagoela gurekin, aintzat hartu delako diru laguntza, eta hor 0 euro, 0 zentimo ez dugu diruri jasotzen. Orduan, hor daude bi kontu horiek, ez? Zein dartsu gauden jendartearen babesarengatik, baina bertzalde instituzioei dagokionean ze goera makurrean uzten gaituen. Gu euskaltegi publikokoa gara eta orduan arazo ekonomikorik ez daukagu. Baina beste alde batetik murrizketak bere garaian mina handia egin ziguten.
Orain dela 4 urte 32 irakasle geundelako eta gaur egun 19-20 irakasle gaude. Horrek zer ekarri duen? Ratioa geletan handitzea. Eta guk inori ez diogu atea ixten, orduan saiatzen gara hartzen etortzen den jende guztia. Eta kokatzen ditugu, ikasle horiek kokatzen ditugun beste talde batzuetan. Nafar gobernuak gastatzen duela ez dakit diruak eta oraintxe bertan osasunarekin ze arazo dauden diruarekin. Eta euskarari ez da limosna bat ere ematea, hori bada delitua, bada delitua. Eta UPN-ekoek zergatik ez dute korrika babesten? Ez da euskararen alde ez daudelako, ez. Antza, giroa ez da oso regionalista o nahi luketen bezain forala. Eta beraz, saiatuko gara UPN hemen eroso sentiarazten eta horretarako lelo batzuk asmatu ditugu, aber lortzen dugun jendeak abestu ditzan. Hemen ditugu korrikalari eskorraia da, ari dira pixka bat berotzen hemen korrikan hasi horretik. Aizue, galderatxo bat, ikusi alduzu Barzina hemendik edo? Bai, hortik dabil, ez duzu ikusi? Osea, azkenean animatu dira? Bai, esan dute etorri behar direla, bai. Eta santzekin zebilen o bakarrik? Zantzek, mozkortuta hortik ez dabil, bai. Ez, uste dut duela gutxi hasi direla korrikan, baina uste dut ez dela arrazoi berdinengatik. Beldurrez igual. Bai, nik uste baietz, Arratsaldeon, ze moduz? Bota, ahotsa. Bai, hemen txe gabiltza, hemen Gipuzkoatik onaino eta korrika egitera? Bai, Gipuzkoatik. Donostiatik, baina bueno. Bai, kostaldeko naparrak. Eta Barzina osan zoi hemendik ikusi alduzu? Iake Donostiatik izatozte? Egia esan bila nabil, baina ez dut topatu. Ez dakit nola da? Zer ingo zenukenzuk Jolanda Barzina, hori galetzen dugu. Ez dugu ikusi eta, topatzen den. Korrika gehiagirik ez egin, bestela... Gaur egia esan goizut zapatilak aztutan nator. Jode, baina lare korrika nahi ingo dugu. Bai, saiatu bintzat. Denon laguntza behar dugu, badakigu UPN ez dela oso eroso sentitzen hemen korrikan. Tardan nahi duguna da, lelo batzukin, pixka bat, gonbidatzea. Ikori esango duk. Bai. Pentsatu dugu esatea UPN ere, euskeraren alde, UPN ere. Animatuko zaete pixka gurekin kantatzen? UPN ere, euskeraren alde, UPN ere, euskeraren alde. Eta zuk uste hemen eroso daudela korrikakin, o? Ez dut uste eroso gongo direnik, ez. Eta zergatik hori ba? Az direlako euskaltzaleak, ez? Dire euskaltzaleak. Euskaran aldez dutelako deus egiten. UPN ere, euskararen alde, tipitapa, herreraz! Prest! Badator korrika, hemen gabiltza, irekitzen diegun bidea. Zer moduz, hemen, korrika eta korrika? Oso ongi, eta harrapatuko gaitu. Me kaguen dio, kontuz! Iepa, venga, guazen! Tipitapa! Erderaz! Tipitapa! Erderaz! Hemen gaude! Erderaren alde! Ze moduz! Ongi, hemen disfrutatzen! Ikusi alduzu Barzina hemendik? Ez dut uste hemendik egongo den. Igual aurretik korrika beldurrez edo? Bai, izkututa egongo da hortik. Tipitapa, erderaz! Erderaz! Tipitapa, erderaz! Tipitapa, erderaz! Nahi dugu
eske begira, gutxi entrenatu dugu, bai. Eta nahi dugu pixka bat, haber daukazuen dopin pixka bat, eske ailegatu nahi dugu Iruñeraino eta ez gara gai ikusten. Ba, nik uste dut urrengorrean izango zutela, bai. Bai, eta hemen zuk ez duzu deus? Hemen ez ez. Ibili gara hor eta rabian eta ja gaude lerreginda. Lerreginda? Ez gara iritsiko urrengorriraino, Ez? Jode, ba ez dakit. Nik uste dut urrengorrean izango zutela, baina guztitik. Bueno, eta bila ibili ondoren, UPN-eko norbait aurkitu dugu. Eta ez dakizuela zein gainera. Ba, Esparza jauna. Esparza jauna, arratsaldeon, ze moduz gaude? Badirudi ez duela euskara ulertzen, edo aurreko urtean ez zineten korrikara etorri, aurten ikusten dugunez zu behintzat etorri zara oso apropos jantzita ezatoz, baina etorri behintzat etorri zara, eta kanpainan zaudelako etorri zara, edo erantzungo didazu zerbait, edo ez duzu erantzuteko bat erasmorik? Bueno, jada korrika Atarrabiatik pasa da, uharterako bidea hartu du, eta hemen argi duguna datorren urtean ezin izan ditugu aurten Sanz eta Barzina bertan ikusi, eta argi daukaguna eta atera dugun ondorioa, datorren urtean etortzeko aitzakirik ez dutela, hobe esan, hemen jendea argi eta garbi eskuak zabalik hartuko dituelako, beraien aldeko leloak esan ditugulako, beraz, datorren urtean hemen ikusi nahi zaituztegu. Euskararen egoera hobetzeko eta euskaldunon eskubideak errespeta ditzaten aldaketak eman behar direla azpimarratzen dute euskalgintzako eragileek. Aldaketak hizkuntz politiketan, baina baita ere herritarren artean. Nafarroa euskararen kontrako hizkuntza politika bat abian dagoela eta martxan dagoela. Egia da, legeak ezerretako eremu euskaldunean, hor agertzen dela erabilera jaitsi dela, baina hor agertzen da ezagutza jaitsi egin dela. Alegia, hizkuntza bat erabiltzeko hiztunak behar dira. Ez dut hori da, oinarrizko kontzeptua. Euskalduna elebiduna da. Alegia, euskalduna euskara zein gaztelaniaz egin dezake. Hortaz, egia da hor erabilera jaitsi dela, baina da batetik erabilera aukerak ere jaitsi direlako, portzentaian euskaldun gutxiago dagoelako, eta azkenean elebakarren diktaduraren menpe bizi garelako euskaldunak. Nik uste dut hori dela azpimarratu beharrekoa, eta nik uste dut esandakoa horrek erakusten duela Nafarroako gobernuaren benetan hizkuntza politikaren helburu nagusia zein den, euskara eta euskaldunak sokoratzea. Beste politika batekin, beste emaitza batzuk egongo lirateke, eta beste erabilera tasa bat egongo litzateke. Horregatik, iruditzen zait, iraingarria kontseilariari entzutea, nolabait badirudi euskaldunaren erantzukizuna dela gaur egun Nafarroan euskarak bizi duen egoera. Hori gezurra da. Politika planifikatu bat darama gobernuak euskararen kontra eta zoritzarrez horrek eragina dauka. Egia da, datu posgarriak ere egon direla, bai legeak ezertako eremu mistoan, legeak ezertako eremu euskaldunean, euskara gora egin duela. Horrek ze erakusten du, benetan bizi gogoa dagoela. Eta nik uste hori lotzen zaiola AEK-aren mezuari, ez, euskaldunak. Osa, benetan, Nafarroan badira euskaldunak, badira kontrako politika egon arren, kontrako legeria egon arren, euskara bizitzeko autua egiten dutenak, euskara ikasten dutenak eta euskara erabili dutenak. Horregatik nik mezu horrekin geratzen naiz. Osa, gorakada egon dala, hortaz, hizkuntza politika egoki bat izango bagenu, emaitzak erabat desberdinak izango liratekea eta benetan gure ustez bada garaia hizkuntza politika iraultzeko Nafarroan. Korrikaren leloak aurten esaten duen moduan, norbanakok ahaldundu behar gara eta bide horretan euskaraz bizitzaren aldeko autu hori indartu, bai maila pertsonalean, baina baita ere maila kolektiboan. Orduan, hortik bultzatu behar ditugu aldaketak eta aldaketak ez daude parlamentu baten aldaketan edo udal baten aldaketan. Hor egongo dira, baina aldaketak, benetako aldaketak daude euskaldun guztion esku. Korrika hasi besterik ez da egin. Datozen egunetan Euskal Herriko bazter guztiak bisitatuko du euskaraz bizi nahi duen herri bat dagoela erakusteko. Korrikara Urepeletik Bilbora abia dadin korrika. Urepeletik Bilbora abia dadin korrika. Euskara da kanporata denok korrikara.